Gernika Lumoko lanbide ekimenak zentroak Euskal Enplegu Zerbitzuarekin elkarlanean 567.127,07 euroko enplegu programa bultzatu du. Inbertsio honekin 55 urtetik gorakoak, RIG delakoaren jasotzaileak eta emakumezkoak izango ditu helburu laguntza honek. Guztira, 22 lagun langabetu kontratatzeko helburua du Gernika Lumoko udalak, bai Gernika Lumon eta Busturialdeko beste herri batzuetan. 5 eta 4 hilabetetan zehar garbitasun eta mantentze lanak burutuko dituzte. Jon Lejarraga lanbide ekimeneko presidenteak esan du, baldintzak bete dituztenak izango direla ekimen honen onuragarri eta krisi erdian enplegua bultzatzeko apustua dela. Garai latz hauetan kolektibo hauek laguntza behar dutelako. Lorezain eta peoiak izango dira lanok. Batzuk 55 edo 55 urtetik orakoak izango dira. Baita gizarte bazterketa jasatzeko arriskua dutenek eta beste kolektibo batzuk. Iaz, 8 hilabetez 7 lagun kontratatu ziren. Lanbideren langabetu gaztei zuzendutako programari esker, Gernika Lumoko udalaren partetik. Gainera, 2021 zehar lanbidek behargintzak eta Euskal Enplegu Zerbitzuak elkarlanean 284.523,37 euro bideratu zituzten enpresa ideia berrietarako. 9 titulatu ere kontratatu dira 112.500 euroko inbertsioarekin formakuntzaik eta ikerketa bultzatzeko. Busturialdeko ibilbideak lehiakortasuna bultzatu eta egurraren lanketan. 37 elkartek 182.033 euroko laguntzarekin lan kontratazioa bultzatu dute eta etorkizunean 3R delakoa, berrorientazioa, berkalifikazioa, berregiturak eta jarriko da martxan formazioaren bidez lanpostuak egonkortzeko. Gainera, artatze soziosanitarioaren alorrean 84 ordu praktiko eta 370 ordu teorikorekin ikastaro teknikoa ere bultzatu da 180ko lan egonkortzearekin.